Eta momentu bai. Bai, jarri nahi nola. Torri, sartu nintzago. Oida, jarri nuen bat. Nola. Bai? Pulsatzen. Bai? Bueno, ikustuzu ez da, ze politi ez da? Bai? Bueno, ipuinen etxetxoa esan dugun bezala ez da? Eta hemen, ondo behintzen badezue, zutabe bakoitzetik, ipuin badako zitzik. Bai, dira, ipuin zarrak edo tradiziozko ipuinak. Bai? Eta, ipuinak nondik etortzea, ez aldi etortzen ametxetako mundutik. Bai, ez da? Askotan fikziozko ipuinak izatea beti ez dira izaten benetako historiak, ez da? Orduan, ametxetako mundura juten geha, eta bertan ipuinekin amesten dugu. Eta amets horietatik ere, ipuin berriak sortu ditzakegu, ez da? Bai. Orduan, hasiko geha ametxe egiten lehenengo gauza, bale? Iazte ipuinekin amesten dezuen. Orduan, horretarako ingo dugu poliki sartu. Poliki, eta izango ziate hankak kanpoaka, bale? Hankak kanpoaka. Hankak kanpoak. Bai, hankak kanpoak horretik ezaten ba? Bai? Pues, horrela, bai, eroso gaude denok? Bai? Bueno, orduan, lasaituko geha, begiak itxiko ditugu, eta ia ze ipuinekin edo zerrekin amesten duzuen, bale? Zu nahi ez duna, bertu tortzeizu burura, bale? Irusoka jarrikoen, eta zue begiak itxiz, eta hasi ametxetan, bale?